Gaurkoan Arian Ezkerraldeko Gazte Prekarioen Sarearen aurkezpentxoa eduki dugu Portuko merkatuan, eta horretarako egia esan punta-puntako hizlariak eduki ditugu, eta izan dira alde batetik Itziar Gandarias, unibertsitateko irakaslea eta mugimendu feministako kidea, beste alde batetik Korreskalesko Alex Polanco kidea, eta bestetik Sarai Arce, Asociación de Trabajadoras del Hogarreko kidea. Aurkezpen honekin nahi genuena zen alde batetik Arian zer den eta nola lan egiten dugun horren inguruko aurkezpen txiki bat egitea jendeari begira, egin ditugun hitzaldi partikularrak beste pausu bat emateko helburuarekin. Eta gero, eduki ditugun hizlarien bitartez, lehendabizi Itziar Gandariasek oso analisi sakona egin du gaur egungo sektore prekarioen inguruan eta zer nolako harremanak sortzen diren sektore prekario ezberdinen inguruan, eta gero baita ere feminismoak duen enkajea borroka horietan. Bestetik, Alexek Korreskaleseko esperientzia kontatu digu, Korreskaleseko egoeran egin zuten greba eta Bilbotik Bartzelonara eramandako errebindikazioa eta nola azkenean autonomoak ziren sektoreak nola batu ziren eta lortu zuten batzea. Eta gero bestetik, azkenik oso interesgarria izan da Sarai Arce egindako egoeraren analisia, baita ere gaur egun etxean lan egiten duten emakumeen lan baldintzen inguruan, eta gero baita ere bere antolakundeak egiten duen lanaren inguruan. Salaketa sozialari begira, bere langileek lortzen duten aholkularitzari begira. Eta horietaz aparte, eskerrak ematea etorri den jendeari, esatea Arian proiektua abian dagoela, aurrera jarraitzen dugula, eta gero eta jende gehiago behar dugula hau egoki aurrera ateratzeko, eta hortaz animatzen zaituztegula gurekin parte hartzeko, astero batzen gara, talde motorean erabakitzen dugu dinamikak, baina horretaz aparte animatzen zaituztegu baita ere oso garrantzitsua den Ezkerraldean sarea sortzen horretan. Ezkerraldean sarea sortu behar dugu eta erantzuna eman behar diogu problematika gazteen problematika prekario guztiei. Horiek salatzeko egingo dugun lehendabiziko ekitaldia, kontzertu klandestino bat izango da. Hona etortzera animatzen zaituztegu baita ere, gune prekario batean izango da, zabalduko dugu gure artean, eta zehozera alaia eta mobidoa izango da, eta espero dugu zuen gustukoa izatea, eta Arianekin eta gurekin jarraitzea. Eskerrik asko.